asko Domeka baten moran etortzagaitik. Egizten badotzuet, iratxe izantzetan bertan, bildur nintzen Domeka arrasti betek eukin alzeuzen arriskuek, bai agien igual asertu dugu, edo gaiak batez ere igual prekupetan dozku, igual hori da baitere arrazoie. Bueno, jakin bakizu ez lan IPES elkarteak, bueno, Astran eta Gernikan alden neurrien saiatuten dana da, lerro batzu baitere apurtxu bet, bere egitekoak direzenei, aterrizajetxo bat edo egitea. Batez ere azkenek urtean memoria historikoa loturikoan egon izan gara buru belarri, eta ordan baitere jarraitzen dugu oraindik. Aregi hau Gernikan beren lekukoko parteide garen einean, eta hortik egiten dan lanaren elkarkidetzan edo lankidetzan. Azkenek urtean bebai apurtxuet gure besterako lan lerro historiko bat izan leikena, guk esker pentsamendu deitzen zegu, edo pentsamendu kritikoa izan leikena, emon izan dutzegu baitere apurtxuet bidea, eta bueno, buztu aldea gaz baitere elkarlotuak egon izan direzen gai ezberdinak landu izan duguz. Gogoratzen bat zer egin dela urte eta, bueno, ez egin dela hilabete batzuk, Pablo Gonzalezen egoeraren berri moten gendun baitere horrelako mai inguru bategaz, eta goratu behar duguna da, gaur bebai oraindik orain, Pablo González gatibu dagoela, eta lusatu dotzila baitere espetxialdia kolonian, eta nahiz da beste berri batzuek baitere igual trascendentzia eta berria horien horreri baitere atxikimendu bat adierazteko moduan baitere ego beharko gintikela, eta azkeneko hiletan, batez ere Urdaibai eztabaidagai dagoen honetan, gure izan dugu baitere gure begiratxua baitere apurtxue plazaratzea, ez? Guk normalean erantzuna baino galderak saiatzen gara mai gaineratzen, eta gero ia horrelako espazio kolektiboen bitartez, emon albadotze egun guzti atera bide kolektibo bat, erantzun kolektibo bat, edo gitxienez, ez gogoetarako espazioak sustatu, edo agian igual beste galdera batzuk sustatu baitere, ez? Ez utzi galdetzari da, gure leloa eta 57 urterantz guazen honetan, konstante bat izen da, eta uste dut oraindik orain galdetzari ez uste den beharra baitere inoz baino gehiago daukogu. Azkeneko astetan berriek baitera apurtxuet era blai baituak egon izan dira batez ere Palestinaren egoeragaz, guk aurrekoan esan genuen moduan eta Nadian hemen eukin gendun Bermeoko alkatea Urdaibain inguruko estaben gogoetatzen, egia guretzako pertinentea basan adiraztea gu beti Palestinako herriarekin egon gorela eta IPES elkarte baitere horren parte sentituko dala. Horregaz batera baitere ikusi badozuen, edo hemendik aurrera igual berri gehiago kingo dozue, Gernika meroren lekukok, Gernika Palestina iniziatiba herritarragaz batera, besterako ekimen baterako deialdia luzatzen dabil, abenduaren 8an Gernikan paseleko egingo dugun ekimen baten bitartez, izaera nazionala eukingo dukena, alik eta jende egina bertoratzea gureko gendukena, eta IPES Gernika meroren lekukoren bitartez ere, deialdi horraz bat egiten duen, beste eragia bat bezala kontxidatzen gara, eta horregaz baitere alden neurrian gure bultza emango dugu soluzio baterako bidea eta Palestinako herriak pairatzen ari duen genozidoa behin betiko ez bakarrik gelditu baizik eta amaitzaren beharra adirazteko moduan egoteko. Gaurko egunak ekarri dauzku bestelako euskarri batek, bestelako gai batek eta bestelako begirada batek, ez? Uraren elementua, evidentemente da moduan, bizitza erdigunean jartzen deu eta bizitzarako ezinbesteko elementua bada, azkeneko urte luzeetan, Bustuialdean, ura eztabaidagai baitere egon izan da, eta de hecho oraindik orain bada honesta seguramente bestelako ondorio batzu baitere pairatu izan dugu zen. Azkeneko urtan bebai, Ricardo Gamaza eko kasetariak bestelako lan batzuen bitartez bebai, gaiari begirada propio bat emon izan dotzo, eta kanpotik eta barnetik egindako begirada horre baitere eztabaidako euskarri ezberdinak sortu izan dituz, ikusentzunezko formatu moduen. Gaurkoan, Ricardo Gamazak ekarri deuen edo egin deuen azkeneko lana dakargu, oraindik orain zabalpen lanetan dauena, jakin badakit Bernion eta hien haren aurkezpenakin zirela eskualdean, eta iratxeren bitartez bebai gonbidapen etorriakun, agian baitere, Gernikan horrelako emanaldi bat egitea baitere pertinentea zala pentsatzeko, eta ikusi dugun jende ikusita, seguramente baitere preokupazio horien adirazle baitere bada eta ziurrenik horrelako ikusentzunezko batek lagun gaitzake guk ezagutu, pairatu edo bizi duguzen egoera ezberdinen nobaiteko ez, begirada altxatu eta eztabaidako baitere bitartekoa izeteko. Horretarako, iratxe bera gonbidatu genuen, Ricardo Gamaza badakizue andaluza bada, orduen gaur Euskal Herrien igual
ezin izko zeukoan etortzea, iratxe gertuko danez, bere bitartez apurtxu betez, aterrizaje hori bitere gauzatzeko, Euskarri edo bitartekoa izango da, bertan baitere partaide bada, baina batez ere, jakin badakigu, eako alkate oia izateaz gain, uraren patzuergoan baitere buru belarri ibilitakoa da, gai honegaz kalean ze instituzioetan lanean eta borrokan ibilitakoa bada eta bada, gaur egun, orduan ziurrenik, bere ahotsa baitere neko kualifikatu izan lehike baitere apurtxuet gaiari bestelako bide bat emoteko orduen. Eskerrik asko danoi etortzeagatik, eskerrik asko Iratxe Arriolari baitere, sarrera honetan baiten laguntzagatik, eta hemendik aurrera, ikusentzunezko eta gero, gure badozue, zabalduko dugu tartea, kolokio, solasaldi, galdera, zalantza, ekarpen guztia baite plazaratzeko, eta esan dakoa, galdetzeri utzi barik, ia daun artean, erantzunak bateratzeko aukeran bagauzen. Besterik gabe, Iratxe eta eskerrik asko. Eskerrik asko. Tira, placer badala hemen zuen artean egotea, eta menikak esandakotik gain, nik ez dut gauza asko gehiagorik esateko dokumentala ikusi aurretik. Nik uste dut aproposena dela ikusi daigun Ricardo Gamazak menikak ondo esan daren moduen, mimoz egindako lan hau, berak kanpoko begirada bat izan aldauz, egia da bera ez dela lurralde honetakoa, baina lurralde honetako jentea elkarrizketatu izan dau, kazetariak, Ahostar Zelaieta, baita Ander Balastegi, elkarrizketatu izan dauz Arabako hainbat ordezkari politiko kargo instituzionaletan dagozenak, eta Arabako errealidadearen berri izango dugu zati baten dokumental honetan, eta gero Bizkaiko errealidari dagokionez, baita elkarrizketatu izan dauz, bai Karrantzako alkatea, eta baita ni neube, eta horrez gain, bermetan entzungo duzu ez baita, Bilbo Bizkaia Ur Partzuergoko gerentea bai, eta esan nahi dut, gauza ezberdinak eta kolas horren ondorioz, nik uste dut, bakoitzari dagokiola guzti hori digeritzea, eta bakoitzak bere hausnarketak egin, eta gero hemen danon artean partekatzen baduguz, seguru zeuzer aberazgarria edo ateralikela. Orduan beste barik nik uste dut oberena dela dokumentalari paso ematea. Badeko zeuzer komentaritzeko edo... Atzaldeon, ikusi dugu dokumentala cloacas, los negocios sucios del agua, eta ez dakit, bastante gente batu gara hemen. Ondo legoke, iritziak partekatzeko tarte bat hartuko bagendu, izaleik ebe bai, zerbait faltan bota badugu, edo espai asko guzta, edo zerbaiten ganean zeuzer komentau nahi badugu, ¿Te puedo hacer una pregunta? Errestasun gehiago dako terderaz etzeko. A ver, todos los ayuntamientos de Busturialdea no os habéis podido agrupar y no dejar de hacer eso. Porque no solo son las cloacas del agua, las cloacas de los Daibay, hay muchas cloacas. Y siempre los mismos. Horre... Que tú eres de EA, ¿no? Alcaldesa. Oinez. El reportaje, no, pero bien... Izan naz, alkate izan naz sortzi urtez. Baina niri diot Mundaka, Bermeo, oza, Busturiga segon bagara, ondo, zeitzik pasaren. Beitu, hor pasatu zanazan, lehenengo eta behin Busturialdeko Ur Partzuergoen estatutuen aldaketa bat egin zan 2017 urtean, eta aldaketa horretan, sartu ebena izan zen, Busturialdeko Ur Partzuergoko herrien gehiengoak erabakiko baleu beste ente baten integratzea hori nahikoa izango zala. Ure, berez, da eskubide bat eta kompetentzia municipala, hau da, herri bakoitzarena da kompetentzia. Baina hor, legalki edo juridikoki, gauza berri bat asmatu eben, eta ja esan nahikoa herri bakoitzak zer esaten eban, baizik eta Busturialdeko Ur Partzuergoko asamblean gehiengoak erabakitzen baeban integrazioa, guztiak integratzen ziren.
ez bakarrik baietz boskatzen ebenak. Orduan hor zer gertatu zen? Herri batzuk ezetz boskatu gendula. Baina gehiengoak baietz boskatu ebalez, guztiak integratu gara, edo ez dakiz lan esan, integratu, absorbitu, edo ez dakiz hitz erabili aldan, Bilbao Bizkaiak. Baina ez hori bakarrik. Ze hemen ospatu zen, Busturialdeko Ur Partzuergoko azken asanblaetako bat, azkena ja sede berrian izan zen, baina bi egoitza hauen artean, egon ziren eztabaidatan, erabaki izan, baita, Busturialdeko Ur Partzuergoarenak ziren ondasun guztiak Bilbao Bizkaiara traspasatzea. Eta hor, ez ziren pasatu bakarrik Busturialdeko Ur Partzuergokoarenak ziren ondasunak, baizik eta herri guztien ur eta saneamenduarekin lotutako ondasunak, kaptazioak, lurrak, terrenoak, zerrenda luze bat. Eta guzti horren kuantifikazio ekonomikoa izan zen 178 milioi eurotakoa. Eta EAko udalak hori salatu egin eban, lehenengo asamblean bertan, debatetan, gero baita alegazioa eginez, Busturialdeko Ur Partzuergoaren aurrean, esanez, Busturialdeko Ur Partzuergoko ondasunak pasatu nahi badozu ez ondo, baina guzti hauek EArenak dira. Eta Busturialdeko Ur Partzuergoak esan dozkun, bai, arrazoia dekozue, kenduko dugu zuenak zerrendatik. Baina azkanengo onarpena egin zanean, anegoa zan gureak oraindik zerrendan. Eta guk hori epaitegira eroan dugu. Eta momentu honetan demanda bat sartu gendun eta epaibidean dago. Eta zer gertatu da? Busturialdeko, eta orain zure galderarekin lotuko dut, Busturialdeko gainontzeko herriek, gehienek, beraien osoko bilkuretan eta Gernikak bebai, besteak beste Bermeok bebai bere momentuan, zaurreko legegintzaldiaz ari naz, kodemandatuak sentitu dira guk hori Bilbao Bizkaiari esan dotzegunean, ondasun hauek EAko udalarenak dira, hola esan genuen Busturialdeko Ur Partzuergoan beta mantentzen dugu gure ondasunen inventarioan dagoz. Eta salatuta moduan, kodemandatu moduan agertu dira EAren aurrean Gernika Lumoko udala, Bermeoko udala, Gautegi Zarteagako udala, Kortezubiko udala, Foruko udala, Busturiko udala, Mundakako udala, eta beste inbeste. Orduan, esan aiotzu dana azken baten da, ez bakarrik ez garela batu uraren inguruan eta hemen mantentzearen inguruan eta uraren kudaketa hurbila edo kilometro zeroko politikak egitaren inguruan, baizik eta alderdikeriaz eta ez politika, gauza bada politika eta beste bada alderdikeria, eta alderdikariaz jokatu dabela hainbat eta hainbat PNVko udalek eta hain gauza erreza dana ulertzen, nik uste dut oso erreza dela ulertzea, ezta? Ondasun batzuk badira herri bakoitzarenak, horrek dira herriarenak, eta gainera gabiz hitz egiten gauza batzutaz guk ez genuela ulertzen horren titularidadea zergatik eman behar zitzaion Bilbao Bizkaiari. Esate baterako ur kaptazioena, zergatik. Ze ur kaptazioak dagoz lurraldean, horrek ez dagoz metropolian, hori da, ez? Lurraldean ematen dira baliabide naturalak. Hori beholan gertatu da. Orduan, ez dakit, beste eszenario baten egongo badira legegintzaldi barri honetan dagozanak, eta horrez gaineratu nahi dut, funtzionari publikoek ez dutela asko tan sarri, bere lana ondo egiten, badako daz lagunak oposizioan egon direnak herri horretako batzutan, eta bertako idazkari kontu hartzaileek zeintzuk jokatu beharko luketen benetako zuhurtziaz, gaizki azaldu izan dautzie osoko bilkuretan zein zan eroaten zan gaia. Eta askok, idazkari kontu hartzaile askok, askok edo behintzat pare batek nahiko dira eskualde honetan, azaldu izan da bena da, ez demandatu moduan sentitzen zirela EAko udalak Bilbao Bizkaiatik urten nahi balako. Nik benetan 6 urteko umea dekot, LH baten dabilena, eta pizkat gehiago ulertzen dau gauzetaz. Gauzak serio azaldu behar dira, eta gehiago administrazio publikoan eta erantzukizunez jokatu behar dabe funtzionariok be, eta guzti hau posible egiten bada da,
neurri handi baten funtzionario publikoen konnibentziaz kontatzen dabelako Eusko Alderdi Jeltzaleak. Eta, beste eszenario baten bagenkoz, hobeto, baina gaur-gaurkoz, hau da Busturialdeko realitatea.